Kaixo, igo naiz, erraniko monitoria, eta ingo dugu zirkuito bat pilateseko ariketekin, bai? 8 ariketa izango dira, eta ariketa bakutza minutu batekoak. Ariketak zirkuita ongo da, saio ongo da zuzendua hasi berrientzat, bai? Orduan, ariketa sinpleak izango dira, minutu batekoak ariketak, minutua bukatzean urrengoarekin hasi horretikan, segundoko tarte utziko dugu, pixka deskansatzeko, edo postura zaldatzeko. Bai? Orduan, ingo lehenik beroketa txiki bat, gero atal nagusia zirkuitua, eta bukatuko erlajazioarekin. Bai? Orduan, hasiko gara poliki-poliki gorputza berotzen, gero ondo egin alizateko ariketak. Guten gara, hanka flexionatzen, oinak gerrien parean, bizkarra zuzen, atera lase aurrera bularra, eta sorbalar laseturik atzeraka. Azten gara arnazketak kontrolatzen, hartu aldo zuten gehiena, saietxak irikitzen jun, ez zuten gehiago iriki, jun askatzen poliki agotikan. Jarraitu arnazketak kontrolatzen, urrengo lehen arnaz hartzerakoan, sudurretikan, juten gara esku bat igotzen, urbiltzen zapaera. Ezin dugunen gehiago urbildu, jaizten goaz. Arnaz hartzera poliki agotikan, beste eskuarekin berdina, eta hirugarrenean biago atera. Kontu sorbalekin belarritera gehiagi urbildu gabe. Arnaza botatzen beraka, azten gera berriro. Hasi batekin ez dutenekin, besoa luze, eskuarekin zapaiek utune bat zenute bezala, lehenengo bialetan bakarra mugitu, bestea geldirik mantentu. Hirugarren berriz biak. Baina tein duzuten bezala, hiru gehiago, goraka sudurretikan hartu, beraka ontikan askatu. Zuen harriman poliki, ez dago presik. Tazkenekoa, ditugu eskua goraka, sudurretik hartuta, eta mantentzen ditugu goian. Orain gonten arnasa botatzean, berak eraman berran, eskuak alde batera, bizkarra pisatok gertu, arras hartzen, zuzendu, beste aldera berdina. Jarretzen dugu modu berean. Hasieran pixka bizkarra okertzarekin nahikoa, Mugara aldaketa txiki bat egiten. Jarretzen dugu modu berean, zatika bai, oin arte bezala, eskuak eralde batera eraman, okertu bizkarra, eta kontrako hanka irekin pixkat. Arras hartzen itxi, oina lurrera, bizkarra zuzendu, eta eskuak buruaren gainean, erdian. Beste aldera berdina, bi gehiago, hanka pixkat flexionatuta batez ere, geliri dakazutena, Gero, babesteko pixkat bizkarra lumbarrak. Azkenekoa, pixkat erikitzeak inekoa, oinak erdian dagazutenean, jeitxe eskuak aurretikan, poliki, julasetzen eskua besoak, Tazten gara sorbalekin, bide-bilak egiten. Arrasketa zuen kabuz, bai? Baina arrasketa, geldo eta sakona. Aurren atzera, binaka banakana ez zuten bezala. Eta ez zutenean, modu berean, baina kontrako aldera. Horain arte aurreka egiten nahi bazineten, batzerak hasia adibidez. Sorbala lasetzean, guten gara, zabaltzen pixkatankak. Ingutu zentaia txiki batzuk. Zatik hasieran, hartu arnazela zai, utziroekak pixkat, belauna pixkat horreztuta, eta prezentaren arnaza botatzen, azten zate, lehenengo eskuak ahorretikan igotzen, sorbalen pareraino. Gero, jarraitu arnaza botatzen, hanka flexionatu, berak ajun pixkat, bere ipurdi kanporaka belurri gabe, arnaza hartzen, hasi hanka luzatzen, ia guztiz, eta bukatzen zute eskua jaizten, lasetzen besoak, berriro, berdina. Gero horrega hona ez zute, jarraitzen zuten modu berean, baina dena segidan egiten. Ez zuek ikusi. Hori bai, bizkarra zuzen mantendu, jetxi ipurdiak gluteak, belonen paraino, beste bageio, bukatzerakoan jetxi eskuak, eta itxi hankak. Oina berriro, gerrien parean, hasieran zenekaten bezala. Horrengo alde jugo gara, lau pasutan, mugitzen aldi berean, beso bat, adibidez ezkerrekoa, eta gero eskuineko hanka. Ordu lehenengo pasuan, arnasa, hasi baino leheno hartu arnasa lasai, eta presetenen arnasa botatzen, azten gera, ezkerreko eskua igotzen sorbalen paraino, eta eskuineko baina flexionatzen.
Horreka pixka bat. Bigarrenean, arna sartuta zurretikan, eskuak zabaldu ezkerrera, eta hankasku iraldu zuten arte. Arnasa botatzen, erdira eraman eskua eta hanka, eta azkeneko pasuan, arnasa hartzen, beraka. Beste aldera berdina. Lehenengoan, bota batikan, bigarrena hartu zurretikan, hirugarrenan bota batikan, eta azkenekoan hartu zurretikan. Bi gehiago, alde bakoitzeko bat, lehenengo pasuan, oina pixkat altxatzerekin nahikoa, eta bigarren pasuan, saitzen gara, irikitzen alik eta gehien, hanka. Aldakak uzten digun arte. Bezanka, mantendu pixkat tolestuta, horreka ez galtzeko, fikatzen zate paretako puntu batean. Oinak lurrean, atorran zela zai, botatzean jungora berri eskuak igotzen, bia batera, hurbiltzen alik eta gehien eskuak zapaira, eta altxatzitugu taloiak. Eta gauna ere guztia juten gara askatzen poliki-poliki autikan. Ustu arte. Ustutzen atorran zela zai, eta jungeizten taloiak, eskuak ere. Hiru alitzen gogu, azten gara bigarrenekin. Lero bezala, eskuak goraka eramatean kontu zorbalekin, belarritara, gehiagi hurbilu gabe, hau ez egin, mantendu tarti txiki bat, saitu hurreman pixka gehiago irauten, beste bagi azkenekoa. Hartu arnazela zai, taloi bere eraman, eskuak mantendu bularren parean, arnasa botatzean, juten gara, eskuak alde batean amate, bizkarra biratzen, buruaren mugitzen, aldegun arte, arnasa hartzen erdira. Eta bestaldera berdina, errepikatzen dugu. Bakarrik goiko atara mugitzen saietu, gerria alik eta gutxi mugitzen bere tokitik. Bi gehiago, bakarrik mugitzen burua, bularra bizkarra, eskua besoak, azkenekoa, arras botatzen muturrera eraman, eta arras hartzen zurrutikan erdira. Lasaitu eskuak, hartu arras lasai, arras botatzean rola honazten gara, makurtzen burua bizkarra biribiltzen, ateratzen ipurde kanporaka. Hanka pixka flexionatuta, momentu guztian zehar, eta juten gara eskuak berakan amaten urbiltzen horietara. Horroien hartu arras lasai, eta arras botatzen goraka roll-up. Eskuak urruntzen geroz eta gehiago lurretikan, poliki-poliki burua entzatzen, bizkarra biribildu, zuzen mantendu arte. Bukatzen zuten, bularra aurrak eraman da, eta sorbalak atzeraka. Berriro berdina, zuen arritmoa lasai, mugimendu askatu gautikan, eskuak behiatak azutenean, edo ditzultzerakoan hasierako agorara, hartu arrantzala zen zurretikan. Beste bagi azkenekoa, kasuretan roll down bukatzean, mantenduko ditugu eskuak behian, eta jugo gora bihankak batera luzatzen. Hartu arrantzala zai, botatzean luzatu hankak, aguantatu 10 segunduz gutxi gora bera, tensio pizka mantenduta, bikitan edo eskirti belitan, baina gehiagi kargatu gabe. Zate kontrolatzen, ez bazate 10 segundutan izten, ezkezkatu tolestu bela honak momentu batez, hartu arrantzala zai, bezaitu hankak, eta beste saiekera bat, saitu pizka gehiago irauten, aurrekoan baino. Tolestu bela honak, polik, hartu arrantzala zai, eta bukatuko dugu beroketa rollapekin. Igoskua poliki, biribilu bizkarra, kontuz buruekin, batia mugitu gabe, gero ez mareatzeko, eta bukatzen dugu bizkarra zuzenekin. Bularra horrera, sorbalak atzera. Hasiko gara zirkuitorekin. Jugonez kontrolatzen denbora, buru lehenengo ariketa, etzanda buruz gora, ingo zubia. Mantenduta eskuak eta oinak behiren. Kolokatzen bizkarra osoa eta burua lurrean, hartu arrantzala zai, eta azten gara, arrantza botatzean pelbisa mugitzeko gortzen zabela bizkarra behitzen lurrean, eta gorakara ematen. Algun arte, arrantzketa gelota sakona, horrein hartu arrantzala zai, eta arrantza botatzen beheraka. Poliki apoiatzen bizkarra, gerria, azkenak,
berri ordina. Azkenean, egingo ditugu bi itzuli, bai? 8 ariketa, baina bi itzuli. Hau da lehenengoa, zubia. Poliki zure lehenengoan. Bogo benden eskatu gotikan, eta gazuten garri egoian edo itzultzeran asiereko gorrera, hartu arnazen lasai. Eta jotzea minutua pasatzean, poliki kutezate bukatzen, bai? Eskua bularra eraman, altxa pixka burua eta bultza txiko batekin, seri. Vale. Hankak zabaldu, pixka bat ube moduan, eta besok burutze moduan, bai? Burkungo gara, poliki, bizkarra biratzen. Arrasartzen erdiraka. Eta aletikan bestalera, errepikatzen dugu, jutekera txandakatzen. Agian, postura honetan, nabaritzen zute bizkarra karga, bai? Orduan, jarri barko zenuketen ipurdian aporokatu barko zenukete kojin gogor baten gainean, edo bestelain tolestu dezagazute toaia, bai? Toaia batzuk, tolestu eta horren gainean jarrita. Zaitu bizkarra zuzen mantentzen, modu horretan lortuko zute kargailegi ez eukitzea bizkarrean, lumbaren parean, lumbaretan. Hasieran bizkarra bilatzeekin nahikoa buruaren mugitu. Vale, bukatu lasai. Eta horrengo ariketan jarriko gara aldez. Minutu bat ingogu modu honetan. Urrengo itzulian jarriko gara bestaldera, bai? Hankak luze, beso bat, esku bat bularren aurren, beste eskua burua uzten, bai? Ingoguna goiko hankarekin, iriki pixka eta biribilak. Barrureko kanporaka, zaitu alik eta hanbora gehien aguantatzen. Ezin dugunen, hartu behar dugunen arnasa, gutekera poliki geizten eta lasaitzen. Aldi batzutan, barruraka, eta bestetan, kanporaka. Gutxo gara bera, emango dizue lau aldiz egiteko aukera, bai? Gero kalkulatu hori, lau aldiz egin, gutxo gara bera, edo dituzun errepekepenak, ze gero bestaldera, urrengo itzulian, errepikatu barrak dituzue, bale? Bi aldeak konpentsatzeko. Gogortu ondo zabela, baita ipurdiare, horrek azaltzeko, ezkuteko ez erortzeko aurrera azaltzera, saieto diketa gora gehien aguantatzen. Vale. Hirugarren ariketa bukatuta gero, jarriko gara, entzanda buruz bera. Eta jungo gara, esku bat eta kontrako hanka mugitzen, bai? Eta gero jungo gara txandakatzen. Hartu arnazen lasai, eta arnasa botatzen, adibidez azten gara, ezkerreko eskua betxatzen, burua eta eskuineko oinarekin batera. Arnasatzen, jaitzi. Bestaldera berdina. Bigarrenean, jutetzate, mugitzen, eskubiko eskua, ezkerreko hankarekin batera. Muturrak altxatzen zuten bakoitzean, buruare. Hori bai, altxatzerakoan, gogortu ondo zabela, gero, bizkarrean, lumbaretan, minik ez eukitzeko. Besoak luze, hankarek ere bai, hankak ere, besoen kasuan, edo eskuen kasuan, aurreraka, hankak ere luze, oinekin atzeko pareta ikutu nahi bat zenute bezala. Bakazute zalantzan bat, lehenengo mugitu esku bat, eta gero kontrako oina, bale? Mugitzen bazute alde berdinez da ez gertatzen, baina eskatzen zuet kontrakoa mugitzeko, bale? Atxatzen gara poliki, eta jarriko gara lau hanketan, bale? Apoiatu eskuak sorbaren parean, eta belaunen gerreen parean. Mugo gara, mugitzen hasieran bakarrik esku bat, gero
kontrako hanka, eta hirugarrenean dena batera, bai? Orduan, azten gera ezkerreko eskua igotzen sorbalen paraino, gogortzen sabela pixka bat, eta arna sartzen sabela lasaitu eskua bera, lurrera. Gero, eskubiko hanka, arna sabotatzen luzatu atzeraka, arna sartzen flexionatzen jun. Eta hirugarrenean, bila batera. Hanka luzatzeko atzeraka, oina gerrien parean ez gorago, bestela gero lumbarretan mina ikuiko zute barkatu, lehenengo eskua, arra sartzen bera, gero hanka, juten gara poliki, bale, banak zatika. Zakau presik, jarraitu berdin, batez ere, bi atara batera mugitzean, gogortu zuten pixka gehiago sabela, horreka ez galtzeko. Eta mugitu poliki, bai hanka edo bai eskua, horreka ez galtzeko. Bale. Hurrengoan, jarreko gara, buruz gora, bai? Egin ditugu abdominalak, txandakatuta. Besoak burutzen moduan, hanka flexionatuta. Eskuak, sorbalen parean, bai? Orduan hartu arras lasai, eta presentenean arnasa botatzen, azten gara ebiz eskubiko eskua, hurbiltzen, ezkerreko belaunera, burua pixka taltxeta. Arras hartzen, urrundu eskua belaunetik eta jaitsi burua, bestaldera berdina. Eskua hurbiltzen zuten bakoitzean, belaunera, kontrako belaunera, gogortu zabela, lumaretan dagoen utxunea, tapatu. Kostatzen bazaizue burua altxatzea, burua pixka eta altxatzerekin nahikoa, bai? Baina nabarretzen bazute karga gehiagi buruan edo lepoan, mantendu burua behian eta juten zate bakarrik luzatzen besoa. Eta jarretzen zuten eramaten esku bat kontrako belaunera, bai? Luzatu eliketa gehien. Polik-izun erritmoan, gogoratu mugitu etxean, bai? Ariketa hauek eginez, adibidez. Bale, bukatu egu zeigarrena, zingara zazpigarrenekin. Zazpigarrenean berriro jarreko gara poliki etzanda buruz bera. Bai, baina, besaurreak apoietuta lurrean ere. Eta jungo gara bakarrik burua altxatzen, baita pektoralare, bai? Jungo gara bizkarra lantzen. Poliki, azten gara, burua altxatzen, bizkarra okertzen, eta jute gara altxatzen aldugun arte. Arrasartzen, jetxi. Asiran pixkat altxatzerekin nahikoa, jute zate sudora pixkat urruntzen. Lurretikan, bakoitzaren arabera, agian batzuak azute flexibilitate gehiago, beste baino. Orduan, agian batzuk iristen zate hone arte, baraino iritsi, bale? Ez gehiago behartu. Batez ere, jakingo zute zuen muga, burua altxatzen zoazten enean, nabaritzen zutenean, lumbarretan pixka bat karga, bai? Orduan, gehiago ez behartu. Poliki, eta batez ere hori mugimendu honetan, burua azkarrik mugitu gabe, gero ez maretzeko. Burua altxatzen zuten bakoitzean, gogortu, sabela lumbarra babesteko. Bale, eta azkenekoa. Azkenekoan jarriko gara, eserita, baina, adibidez, ezkerreko oina eskuineko belaunera pegatuta, eta eskuineko oina ipurdira gerturatuta. Ezkerreko eskua apoietuta lurrean, hasia bat atzutze, eta beste eskua gurutzen moduan. Eskua sorbalen parean, bai? Arna sabotatzean, ungora eskubiko eskua eramaten ezkerrera, flexionatzen ezkerreko eskua, eta okertzen pixka bizkarra. Saitzan den luzatzen. Arna sartzen, guten gara poliki ezkerreko besoa luzatzen, eta eskubiko eskua eskubiak dira eramaten. Ziren zauntok dira. Eskua aurretikan eran gabe, gainetikak. Eta kontuz, belarreak sorbalera urbildu gabe.
bai alde honetan edo bestean. Eta egiten dugu gutxi gorabehera 4 aldiz, 6 aldiz, ematen zuen denbora, minutu batean ematen zuen denbora, bai? Alde berdinak, eta gero hurrengo itzulian jugo gara errepikatuko gu, baina bestaldera, bai? Orduan, hasiko gara berriro lehenengo atalarekin. Egin dugu erdia, bai? Hasiko gara berriro zubiarekin. Jarriko gora etzan da buruz gora, zutera kolokatzen, hartu arnaz lasai, eta perzetenean, hasi elbisa mugitzen, gogortzen zabela, apoiatzen bizkarra osoa lurrean, eta altxatzen garria. Arraskera edo eta sakona, hor goien hartu arnaz lasai, eta arnaz botatzen bereka. Lehenengo jetxi bizkarra, hor guztian banan, esterila edo lurren gainean, sontara jombra gainean, eta azkenik gerria. Hartu arnaz lasai, arnaz botatzen errepikatzen dugu zubia. Ezimen otzute gora eman gerria ezkezkatu. Normale. Mantendu hor, eta jarretu eskatzen ahotikan da gazuten ari guztia. Poliki. Guztu arte, hor goian hartu arnaz lasai, eta arnaz botatzen beherak agoaz. Ez dago presik. Poliki, bale, bukatzeakoan, amaitzen, poliki, txuntzen esereko gorara, eskuak beran atzean, antxaburua pixka bat, eta bultza txiki batekin, ez bertzikela. Berri errepikatzen dugu, hanka pixka zabalduta, besoa gurtzen moduan, arnaz botatzen, botenera bizkarra biratzen, poliki dugun arte, buruare mugitzen, arnaz sartzen erdiraka, eta aretikan bestalera, berri askatzen ahotikan. Ikusten zuten bezala harik eta simplea dira, edozin momentutan, zuek erabaki nahi, baina mugitu etxean, harik eta hauek egiteko. Lehen osain zuen bezala, nagaitzen bazute ariketa honetan bizkarran pixkat mina, jarri behar zute ipurdi azpian toiaren bat adibidez. Toia bat bilduta, iskioetan, eta nahi bazute pegatuta iskioak, nila ipurdiko zurrak, bai? Bale. Hurrengo ariketa jarriko gara alboz, leno, maizea jarriko lehenko gara berdinen, aldatuko dugu, bestaldea jarriko gara, hankak luze, esku bat bularran horrean, eta bestea, apoietuta burua eusten. Ingo lehen ezela, arnasa botatzen iriki pixka bat, eta biribilak. Barruraka kanporaka, leheno lagu aldezin dugu, sentuko gara, minutu batean lagu aldeziten, 2 barruraka, 2 kanporaka. Ezin dugunan aguantatu gehiago, nekatzerakoan, arrasatzen, jetxi hanka. Ez dute jarrain egin berrikan, bale? June indarra berrezkoatzen, eta berriro presetenean, iriki eta bestaldera. Oinare ez dute hor guaian auki berrikan, Estelako zatuko zaizue gehiago. Gogortu sabelaz, ipurdiare. Azkeneko lagarrena, kasuan. Poliki egin ere biribilak, azkarra eginez gero, azkenean eroriko zuen gorputza, zuek eroriko zeate aurreraka eta atzeraka, bai? Orduan poliki ez dago presika. Bale, jarriko gara bai, txanda buruz bera. Luzatu besoak aurreraka eta hankak atzeraka. Bale? Lero bezala, kontrakoa. Apeitatu barago pixkat, arnasa botatzen, adibidez ezkerreko eskua gora, eskuniko oinare, burua egin batera, arnasatzen jetxi.
muturrak altxatzen ditugun bakoitzean, gogortu du sabela, lumbarra bazteko. Pixka eta altxatzerekin nahikoa, Eskuekin aurreraka, aurreko pareta edo lehio ikutu nabetzen dute bezala, honekin berriz atzekoa. Arnaz lasai, momentu guztian zehar arnasketa kontrolatzen, beti suduretik hartuta, eta askatzen poliki hautik. Vale. Lumbarrak landuta gero, jarriko gara lau hanketan. Poliki. Eskuak sorbaren parean, belarri parean, utzi tarte txiki bat hanken artean, eta joten gara, mugitzen lehenengo eskua, gero hanka, eta gero bi atalak. Arnasa botata azten gara ezkerreko eskua igotzen, sorbaren paraino, eta arnasa hartzen jaisten. Arnasa botatzen luzatu kontrako hanka, arnasa hartzen flexionatu. Eta hirugarrenean, bi atalak batera. Bestalera berdina, orain gontan azten gara eskubiko eskua altxatzen. Gero ezkerreko hanka atzerak eramaten. Eta horrengoa bi atalak. Beti kontrakoa bai, hirugarren pausuan bestela eroriko zate. Begera lurrera, buru altxagabe, eskua altxatzera doinare lurretikan altxatzen zuten bakoitzean, gogortu pixka sabela. Jaisterakoan lurrera berriz, lasaitu. Arnasketa kontrolatzea garrantzitsua, mugimenduarekin batera. Bale, minuto pasatzean, amaitu eta jarriko gara etzanda buruz gora berriro. Baina kasu honetan, zubia inbarrean, abdominalak. Besoak zabaldu gurutzen moduan, hartu arnasa lasai, eta presaten arnasa botatzen, azten zate, burua pixka altxatzen lurretikan, albazute, eta esku batera ematen kontrako belaunera. Arrasatzen, jaitsi burua, eta urrundu poliki eskua kontrako belaunen gatik. Gogortu sabela, garrantzitsua, gero bizkarran, lumbarran minik ezibitzeko. Besoa luzeterakoan kontuz, sorbala belarrera urbilu gabe, burua pixkat altxatzerekinekoa, jarraitu etxen mugitzen, pogratu, poliki zuen erritmoan ez dago presik. Abdominalekin bukatuko, jarriko gara berriro, etzanda buruz bera, poliki, bale? Baten egin mugitu gabe, bestela mailatuko zate. Lehenengo jartzen zate algoz, eta gero berriro, etzanda buruz bera. Kasu honetan, besoa luzatu berrean, flexionatuta, eskuak eta besoarrak apoiatuta, eta jungo gara, bizkarra luzatzen bai, okertzen, bai? Horren hartu arnaz lasai, gogotatzen altxa pixka burua, urrudu zurra lurretikan, eta altxatzen dute burua, eta pixkat bularrare. Arrasatzen berak eraman, akoiatu lehenengo bularra eta azken sudurra. Hasieran pixkat altxatzerekin nahikoa. Gero, saituko zatea, batzute, probatzen, jakiteko zinten zuen muga, bai, altxatzen. Saitzen zatea altxatzen pixka gehiago burua, okertzen bizkarra, baina altzerakoan karga lumbaretan, gehiago ez behar du. Poliki. Atezea hasiren, pozatuko zezue, okertzea bizkarra. Gero hurrengo alditan, ja berotzen zuazten einean, segun aski, halko zute pixka gehiago okertu.
Vale. Eta azkeneko ariketa. Jarriko gara eserita, eta kasu honetan kontrako aldera. Jungo gara elkartzen eskuineko oina ezkerreko belaunekin, eta ezkerreko oina ipurdira pegatuta. Ezkerreko eskua sorbaren parean, eta eskuinekoa behian lurran apoiatuta. Asean zuzen. Bai? Orduan, arnasa botatzean, eskuineko besua okertu flexionatu pixka bat, eta ezkerrekoa eraman eskubi aldera. Sorbalak belarritara urbilu gabe, arnasa hartzen, utegera itzultzen hasiereko gorera. Eskua, ezkerrekoa kasuetan, ez dute bezala, gora begira edo bera. Bai? Jolastu zer zute pixka bat ere. Lau alitzin dugunez denok, asetu gora, beste lau alitzin errepikatzen. Altorran lasai, eta botatzean, jutezate, poliki-poliki, eramate kontrako aldera, ezkerreko eskua. Aguantatu alikita denbora gehien, eta arnas hartzerakoan, luzatu eskubiko besoa, ulasaitzen gorputza, eta eramate ezkerrekoa, ezkerraldea, bai? Eta, bukatu gu, bigarren itzulekin, bukatu gu zirkuitekin, orduan urrengo minututan, jungo gara gorputza lasaitzen, jarriko gara etzalda buruz gora, hankak luze, aurreraka, jute bera apoiatzen bizkar osoa lurrean, baita buruare, besoa arnazute atzeraka, burutze moduan edo saintzitik gertu, behiak itxela zait, juten zaite, arnasketa kontrolatzen, arnaskatzen zuhurretikan. Sentitu berzute arnasketa. Sabela puzten, alduzuten gehien, globoa izango baliz bezala, eta ezin zuten aire gehiago sartu globoa, askatzen poliki-poliki agotikan, guztu poliki-poliki. Dena batera bota gabe, bai? Ze horra izan nahi du, ez dagazutela gorputza lasaiturik. Artornaz lasai. Poliki-poliki hasiko gara burua mugitzen alde batera, ondoen bestera. Buruaren dakagunean hasiko gara eskuak edo eskumuturrak barruak kanporak mugitzen, oinekin gauza bera. Eskuekin irikita itxi, oinekin punta eta loiera gutxi. Edo eskuekin ere, esku aurra erakutsi eta gero ezkutatu. Poliki-poliki ikusten dira muturra lasaitzen, eta hor biltzen belan bat bularra. Eskuekin utxita. Ikusten dira kuadrizelizarren aurrepaldea luzatzen. Pixka nabaitzakin nahikoa, ez zuten sentitzen, urgulu barko zenukete pixka gehiago belona zuen gana eta kanpoaldea ere. 10 segundekin nahikoa, bai? Berra zute denbora gehiago, aguantatu bestela gehiago. Askatu hankabri, lasaitu, eta bestalera berdina kasuetan, nire kasuan eskubiko hanka pixka tensiopia. Gainentzeko gorputzeko atara, besoak ere pixka bat, baina gainentzeko gorputzeko atara lasaiturik. Eta jarretu arnasketa kontrolatzen. Beti zurketik hartuta, eta askatzen poliki-poliki agotikan. Burre malen gatuko gara gorita moduan, eskuak beraren gainean, eta juten gara gorputza kolonkatzen. Arnasketa kontrolatzen dugu bitartean. Juten gara masakatzen bizkarra, poliki-poliki erdira itzultzen gara, eskua bairenatzean, ireki begiak, altxe pixka burua eta bultza txiki batekin.
esertzen dira. Zabaldu hankak, pixka bat, gure moduan, alto arnazela bizkarra zuzenekin, botatzean makurtu gura biribilu bizkarra, eta eraman eskuak aurrera gara. Ingletako zonaldean, tensio pixka bat, nabaritu arte urdun aguantatu, eta arnazartzen berriz, botugira eskuak gure gana eramaten, buru altzitzen poliki bizkarra beribiltzen, zuzen mantendu arte. Saitzen dira berriro errepikatzen, kasunetan, pixka bat luzatzen gehiago. Mantzitzen du hanka zabalik, baina kasunetan bikiak luzatzeko edo eskitibelak, utetera bizkuak oin batera horbiltzen, bizkarra beribiltzen berriro, burua makurtzen. Bazute gehiago luzatu bikia, erakutsi taloi kanporaka, bai? Edo ipunta zuen gana. Utelera txandakatzen. Poliki bakoitzazun erritmoan. Zebazate kapazak ikutzeko eskuekin oina, urbildolik eta gehien, bai? Urbiltzen zoaztenean, nabarituko zute tensio pixka bikien edo eskutibienean. Pixka nabaritzekin nahiko, Eta utelera txandakatzen bi alde izalde bakoitzeko. Beti lehenengoan, kostatuko zezue gehiago. Bigarrenean, urbiluko duzute edo itxiko zate pixkat urrunago. Bale, itxiankak. Jarriko gore aldau hanketan. Bai. Bero betzela eskuak sorbaren paren, bero herrien paren. Oinak lurrean, oi puntak, atornazela zaiteko piramide txiki bat. Arnazela botatzen sartu buro barroraka, begiratzen gorrera, altxa belaunak eta luzatu hankak. Hor lehen hartu arnazela zai, botatzean jugoera, eskuak urbiltzen oinetara, hanka flexionatuta pixka bat, elkartu muturrak, eta arnazela botatzean rola. Bizkarra beribildu, jarretu arnazela botatzen, kontu handiz burua altxatzen, eta bukatuko bizkarra zuzenekin. Burua atatzen, bularra atatzen aurreka, sorbalak atzeraka. Hanka flexionatu pixkat, elkartu bizkuak, bularra lehen hartu arnazela zai, eta arnazela botatzen, jugora besoak luzatzen. Bizkarra beribiltzen, burua makurtuta. Aguantatu balikita denbora gehien, arnazela hartzean, urbildu eskuak bularrera, eta beste zainekere bat. Denbora pasatzen, urbildu eskuak bizkanaka bularrera, jetxi eta banandu. Lehemendik horrela arnazketazun gabuz, bitintuzue biribila sorbalekin, aurren atzera, binaka banakan ez zuten bezala. Kontrako alderare, pixkaneka zetela zeitza sorbaldak, urbiltzen belarri bat, urbieko sorbalera, eta alde bereko eskua gora, burura. Pixkan lepoaldea luzatzeko, bai? Beste eskuarekin berriz, etu alde bereko belauna ikutzen. Hanka pixkatu leztuta, bizkarra zutzen, denbora pasatzen lasaitu pixkatu eskua, lasaitu burua, beste aldera berdina, buruakin barruraka bultzatzen kontu handiz eta eskuarekin berriz kanporaka. Askatu poliki, eta azkenekoa, makurtu burua eskua goian, tensio pixka burua eta eskune artean. Jarretu errazketa kontrolatzen, gelo eta sakona, eta denbora pasatzean, poliki kuraskatzen eskuak, altzatzen burua begira aurrera, eskerrik asko eta gogoratu, jarraitu etxean mugitzen. Animo!